Bordon dantzak baditu 3 pauso erraten aldugu, eta lehenbizikoa ibiltzen duguna bai sartzeko eta bai ateitzeko guk deitzen diogu pisa huevos, ensaioetan eta hori, eta horrela egiten dugu. Behin, aietzen garenik plazara, jartzen gara gure lekutan, iruki bat egin bezala, ube batean, eta horretan dugu ja dena dantzako pauso nagusia, errepikatzen dela behin eta berriro, eta egiten dugu horrela. Eta gero azkenik badugu bertze zati bat, direla saltoak, engantzatzen dugu orain egin dugun pauso honekin, eta izango zen horrela.